Danbor soinuek eraman ninduten, mondar goxo haietan galtzera, haizearen leunkadak sentitzera, barneratzean aldentzera. Haizearen astindutan askatuz, gorputz libre bat bilakatuz, kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan, kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan. Haizearen astindutan askatuz, gorputz libre bat bilakatuz, kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan, kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan, kriseilu baten argitzalpean, gorputzen itzalekin jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan. Bueno, bakauia infantian B izan da. 5 minutu, 4 segundu, berrotamabi eguneneko denporiaz. En primer lugar, Sestabarra B con un tiempo de 5 minutos, 4 segundos y 52 centésimas. Bigarren, Bermeo C izan da. 5 minutu, 5 segundu, infantiak intzegin je, irugarren, Getxo B izan da, azkan urten da bena, 5 minutu, 55 centésimas. Cuarto ha sido Deustua, con un tiempo de 5 minutos, 7 segundos y 65 centésimas. Deustua izan da laugarren, 5 minutu, 7 segundu eta 75 egunenekoaz. Eta bosgarren, Portugalete, 5 minutu, 14 segundu eta 24 centésima. Portugalete ha hecho un tiempo de 5 minutos, 14 segundos, 14 segundos. ¡Ánimo, Nesca! Bueno, bosgarren arteko denporak esan dugu, 6. tandan, Getxoa izan da, 5 minutu, 3 segundu eta 26 eguneneko. El quinto en la tanda ha sido Getxoa, con un tiempo de 5 minutos, 23 segundos, 26 segundos. Eta aipatzek gure,
aurrekotan da, Ondarrutarrak egin denpori baino txarrago egin jabela. Orduan Ondarrutarrak 6. izan di, orokorri. Ezinezun, bainekan ez dakarre punto gesei eta atzetik dabiz txanda. Hemen dator jameta lehengoku. Barkatu lehengoku, hirugarrena, denborak emoten despistatak egiten da. Itxasoko ama B xangora eta atzin itxasoko ama A. Baka 2 minutu eta 4 segundu, itxasoko ama B ontsailarenak 2 minutu eta 12 segundu, itxasoko amaak 2 minutu eta 5 segundu, Zestabarrak 2 minutu eta 36 segundu, eta Ondarrutarrak 2 minutu eta 29 segundu. Orduan ikusten da hor, segundo gitxiren barrun talde askora zela. Ia gure neskak ondo utxo marabe. Handator Zestabarra maitzea, eta honen atzati bakarrik Ondarrutarra faltari, eta han ikusten di Rimo bizizin, txura honaz. Ian datu Ondarrutarra. Ondarru minutu bat, bestu prez, Zabarra B, eta Zabarra prez egon. Honek 2000 metro enbir dabe, orduan hemen kasun ziagoa bakarra zengora, normalin iru ziagoa emoten di, orduan gaur Saturraneko pare arte junbir di, baliza horira arte. Han ziagoi emon eta barrurutze torrik hori, betiko morun, bilatzen da obstakulo guztik aborretik lahata. Horra ez deuztuku urteteko prest, ize patroi esku arrankaitze. Bien, vosotras. 30 más segundu. Con 6 segundu. Zabarra B, minutu bat, Zabarra C, preste gol, da, diezko preste gol. Urten dabe ja, ekipun erdixak, eta hiru faltari. Hogeita más segundu. Segundo. Zabarra A, Yetual, hecho, press. Ahorita más segundo. Ok, segundo.
A ver, Kaiku Pro, opa, perdón, opa. 15 minutuak. Venga, Getxo! 30 segundu. Hogei segundu. Venga, Getxo! Arriba, Getxo! Bueno, urten dabe danak, orduak nahi bezan, 5 minutu pasari zela. Orduan, hemengo tandako leleoko ekipu, suponetan dau, leleoko zieboa aiaten egon gorela, noskio edo. Ero, gontxa aiata. Jarraitu berotzen, oraindik beste 10-15 minutu izango dituzue, estropada hasi aurretik. Eta Bizkaia Misto lehen eta atzin ikusten du nahiko urrin, ondarrutarrak, ia. Lehoko estroparetan maitzak ez izan, igual nahi moroko nahi, baina bat, mejoraten datu zela ezalik. Ia, animo bat, danai. Hain kasun ondarrutarrak egin. Txanda, Bizkaia Misto 5-0 denporiukan. Ondarru bigarren urten dena 4 minutu eta 19 segundu. Deustuz 4 minutu eta 44 segundu. Zestabarrak 4 minutu 40 segundu. Zestabarrape Castillo. Bizkaia Misto 5-0-2. Ondarru 4-39. Deustuz 4 minutos 44 segundos. Zestabarrape 4 minutos 40 segundos. Zestabarra A 4 minutos 35 segundos. Itzalekin jolasean, gorputz liren dantza leunetan, mugarik gabeko Zestabarra meta jateato, gero atzak izango da. Gorputzen itzalekin jolasean, gorputz liren dantza leunetan, mugarik jolasean, gorputz libren dantza leunetan, mugarik gabeko mugimendutan.